Eraso sexistarik gabe Iruña aske. Eraso sexistarik gabe Iruña aske. Emakumeen aurkako indarkeria berdintasunik ezean oinarritutako muin sozial eta kultural baten adierazpena da. Gizon emakumeek ez dituzte eskubide eta aukera berdinak gure gizarteetan. Emakumeen aurkako indarkeria ez da fenomeno bat, ez da saihestezina. Ez da gertatzen, baizik eta gizonek gauzatzen dute. Emakumeen aurka gauzatu ere. Hiriko erakundeek eta mugimendu sozialak beren egiten dute sexismoari arlo guztietan aurre egiteko, eta hura eragozteko zeregina. Baita gertaera horiek salatzen dituen herritarren mobilizazioa modu bateratuetan bideratzeko zeregina ere. Jai testu inguruak ez dira aitzakia eraso sexistak, eta haien barruan eraso sexualak saihestezintzat jotzeko. Ezein ospakizunetan toleratu behar da jaien karira eskubideak eta erantzunkizunak bertan bera geratzea. Norentzat da gida hau? Noizbait leku publiko batetik, tabernatik, autobusetik, kaletik, alde egin behar izan baduzu, erasota sentitu zarelako eta zer egin ez zenekielako. Pausoak zure atzetik entzuterakoan beldurtu bazara eta pausoa askartu behar izan baduzu. Beldur izateagatik zeure kabuz jokatzeari uko egin badiozu, adibidez, pote bat hartu edo kontzertu batera joan. Bikotekideak humiliatu edo kontrolatua sentitu bazara. Sexu harremanak izatera behartua edo bultzatua sentitu bazara. Lerdeztoez naskatu bazara, jarrera matxistengatik lotsatzen bazara, txantxak eta piropoak gustatzen ez bazaizkizu. Zer da indarkeria sexista? Harreman hierarkikoetan eta gizona emakumearen gainetik ezartzen duten botere harremanetan oinarritzen den indarkeria da. Sistema horrek menpekotasun egoeran uzten du emakumea. Egiturazko izaera duen indarkeria unibertsala da. Mundu osoko emakumeek jasatzen baitute bizitzaren esparru guztietan. Fisikoa, psikologikoa, afektiboa, sexuala, ekonomikoa izan daiteke. Forma ugari izan ditzake. Irainak, piropoak, mespretsuak, humiliazioak, jelosia, santaia emozionala, ukitzea, jasarpen sexualak, kolpeak, bortzaketak, hiletak. Indarkeria honekin eraikitzen da, hain zuzen ere, emakumeen beldurra, eta berdintasunik ezak errepikatu eta betikotzeko tresnetako bat da. Indarkeria sexista hautemateko aztarnak. Jarrera matxistak dira lehen elementu beharrezkoa gizon batek emakume bati eraso egiteko eskubidea duela pentsatzeko. Kontrol eta santaia mekanismoen barruan jeloskortasuna gailentzen da. Ez dira maitasun seinale, baizik eta kontrol eta jabetza grinarenak. Ez utzi engaina zaitzatela. Hona hemen egoera sexistak hautematen lagundu ahal dituzuen zantzuak. Bikotekideak edo bikotekide ohiak denbora, sakelako telefonoa, janzkera, lagunak, kontrolatzen dizkizu, inoiz zelatatu edo jarraitu zaitu, edota etengabe leporatzen dizu desleiala edo lakrikunkeriatan ibiltzen zarela. Ez du nahi lagunekin atera zaitezen, ez da zure bizitzan beste inork egon dadin. Irizpedirik ez bazenu bezala jokatzen du zurekin, eta zure iritziak gutxiesten ditu. Sexu harremanak izateko presionatzen zaitu eta kondoirik gabe izatera behartzen zaitu. Tabernetan ipurdia ukitzen dizute, gogaitzen edo estutzen zaituzte, nes eta zuk bakean usteko esan diezu. Indarkeria sexistari aurre egiten diogu. Gure bizitzen jabe gara. Ez ditugu gure bizimoduak mugatzen, badakigu zer ez zaigun gustatzen.
Modu askean bizitzen dugu sexualitatea, nahi dugunarekin eta nahi dugunean. Gure irizpidean sinesten dugu, badakigulako noiz erasotzen ari zaizkigun. Berdintasunean eraikitako harremanak nahi eta sortzen ditugu. Erasoi aurre egiten diegu. Ez gara estutzen identitate itxi, mugatzaile eta estereotipatuetara. Gure bizitzen arauek ezartzen ditugu, eta jakin badakigu zer izan nahi dugun, eta ez ditugu aintzat hartzen gizon emakumeok nolakoak izan behar dugun erakusten diguten ereduak. Erasoak saihesteko baliabide orokorrak. Kalea, gaua, eguna eta jaiak pertsona guztien gozamenerako dira. Ez geratu bazter, ekin. Zure jokaera garrantzitsua da. Ez izan gaizkidea. Ekin eta aurregin erasotzailei. Zure hurbileko ingurunetan ere. Emakumeok eskubidea dugu nahi dugun unean erabakitzeko zer nahi dugun eta zer ez dugun nahi. Gogaikarria edo lerdeztoa izatea ez da ligatzea, erasotzea baizik. Autodefentsa feminista. Askatasunez ibili. Okupatu zure bizi espazioa. Izan konfidantza zure irizpidean. Zuk dakizulako zer duzun gustoko, zerk gogaitu eta zerk erasotzen zaituen. Erabakia zeurea da. Inork ez du eskubiderik nahi ez duzun zerbait inposatzeko. Zure gorputza zeurea da. Emakumeen ahalduntze indibiduala eta kolektiboa funtsezkoa da egoera horiek zergatik gertatzen diren ulertzeko muinera iristeko. Zein haiek aztertu eta kolektiboki aurre egiteko tresnak eskuratzeko. Bai jai inguruetan, bai gainerako arloetan. Zer egin eraso bat ikusten baduzu? Emakume bat erasoa jasaten ari dela uste baduzu joarengana. Galdetu ea ongi dagoen eta laguntzarik behar duen. Adierazi erasotzaileari egoera gaitzesten duzula. Zure lagunen bat bere bikotekidea gaizkle tratatzen badu, jakinarazi ez dagola bakarrik. Eta eman iezaiozu informazioa edo joan harekin laguntza bila. Joan eraso sexistei buruzko informazio gunera edo udalak prebenitzeko kanpainaren barruan propio ezarritako beste edozein gunetara. Eta jakinarazi zer ikusi duzun, salatzeko beste aukerak batzuk ere badaude. Emakumeak, zer egin eraso baten aurrean? Eraso arriskua hautematen baduzu, oihukatu zua, jendearen arreta zure ganatzeko. Egoeraren bat gustoko ez baduzu, esan. Jazartzen bazaituzte edo erasota sentitzen bazara, bilatu lagunen babesa. Konta iezaiezu zer gertatzen zaizun, bilatu laguntza. Jo gidaliburuan zehazten diren baliabidetara. Eraso sexualen bat jasatzen baduzu, laguntza eta arreta psikologiko, sanitario eta legala jasotzeko eskubidea duzu. Salatzea, erabakia, ala ez. Oraingoz, salaketari jarri nahi ez baduzu ere, gogoan hartu. Gorputza edo arropa garbitzen badituzu, epaiketa batean lagungarri izan daitezkeen frogak galduko dira. Deitu konfidantzako norbait, lagun edo senide bati lagundu zaitzan. Joan ospitalera edo auzitegira. Kontatu zer gertatu zaizun eta auzitegiko medikuaren arreta jasoko duzu. Nahi duzunean, jo ezazu emakume taldeetara edo talde feministetara. Bilatu profesionalen laguntza, ez zaude bakarrik. Erantzunean parte aktiboa ez bagara, tolerantzian parte pasiboa izango gara. Egilea, Sanferminak berdintasunean taldea. Eraso sexistak prebenitzeko kanpainaren informazio gunea Sanferminetan, Gazteluko plaza.